lehentasuna ez 11 batena, nik uste dut gizartearena, edo bintzat guk eskatzen dugun gizartearen zati horrena, indarrak metatzea dela hauteskundei begira. Beraz, ez da guretzat obsesio bat, zuk galdetzen zenuen aritik, ikustea gizartean zer nolako erarik, zer nolako bultzada izan lezakeen hipotesi batean 11 batek. Beraz, guk uste dugu hori lehentasuna hauteskundei begira indarmetaketa dela, bintzat beretsuen arteko indarmetaketa eta gure lehentasuna hori izanik, ez dugu ikusten beharrezko besteari. Egia da guk Euskaldunako akordioak txalotu genuen eta eskertu ere bai. Sinatu zenarekin ez dugu bat egiten, gure ustez hor egiten den kontakizun historikoa ezker abertzaleak betidanik izan duen kontakizuna da, beraz guk ezin dugu bat egin eta ez gaude bat, baina gure ustez argigarria izan da eta urrats bat izan daiteke Euskal eskenatoki politikoa argitzeko, neurri horretan ondo dago eta argigarria izan den neurrian gure ustez eskertzekoa da. Baina guk berriz diot beste estrategia batzuk uste dugu direla beharrezkoak Euskal Herri osoan. Eta guk uste dugu hor egiten den kontakizun historikoa Euskal Herrian oroak azken hamarkadetan gertatu denaren inguruko kontakizun historikoa gure ustez ez da egia. Aurrera begira egiten diren proposamenak ez dira errealistak eta gure ustez kaltegarriak ere badira abertzaletasunarentzat etorkizunean. Guk uste dugu nazio eraikuntzan aurrera egin nahi badugu, batez ere lortu behar duguna dela ez hainbeste berez ja konbentzituak daudenak gustora behin da berriz uztea, baizik eta konbentzituak ez daudenak erakartzea. Eta horretarako, gure ustez, ez indar metaketak dira proposak eta ez politika frentistak dira egoki.